1983an agertu ziren lehen aldiz eta ordutik urtero egiten dute kiku bat txotxongiloek Tolosan. Batzuk topiken gelditu ziren betiko, baina haiek ere urtero izaten dute txotxongilo berrien bisita. Lehenengo jaialdian atera zen lehenengo txotxongiloa zen Printze Txikia, txotxongilo taldearena. Eta topikeko museoan dago, relikia bat bezala, ez? Gure Printze Txikia da guretza, hori simbolo bat, ez? Abenduaren hasieran etortzen dira eta astebetez Tolosako antzoki, areto eta eskolak betetzen dituzte. Txotxongiloak Tolosara etortzearen arrazoia? Titiri jaialdia. Tolosako ekinbide etxeak ekartzen ditu txotxongiloak, mundu osokoak. Ziten antolatzen genduen korun lehiaketa, eta beste gauzatzuk ere. Eta norbait etorri izan esanez, zergatik ez genduen zerbait egiten antzerki eta umen hoi dena juntatu eta zer egiten genduen. Eta beste norbaitek ikusi zula, ez dakit nun, txotxongilo batzuk oso politia guen ziera, eta zergatik ez genduen zerbait egiten, ez? Ezer jakin gabe, ze Miguelek antzerkia egin zuen, amater bezala, baina aspaldi, baina txotxongiloekin ez zuen ezer ikusirik. Eta hasi zie, kontaktatzen Donostiko txotxongilo taldearekin, Enkarni eta Manorekin. Eta hasi zien da, lehenengo jaialdia, honekin konparatuz ez dauka zer ikusirik, ez dakizen konpainia zien, baina oso konpainia gutxi, oso jendea gutxi. Baina, hemen ikusi zen gustatzen zala, eta orduan buru belarri sartu ginen, eta hasi ginen umek ekartzen, eskoletatik. Eta zakizen jende pasadan jaialditik, eta baina bihurtu da, Espainiako behintzat, hau eta Segoviana dira importantena. Urtero gainera, Titiri jaiak munduko herrialde bati irekitzen dio leioa. Aurten Japoniaren txanda izan da eta hango 4 konpainia izan dira Tolosan. Haietako 2 txotxongilogintza tradizionala egiten dutenak eta beste 2 talde garaikideak. Helduendako saioak ere izaten dira, baina oinarria umeendako saioak izan ohi dira. Gauza da, umeentzako saioak izatea, estreno balin badaude, normalian onartu egiten ditugu, eta gero urtero egiten dugu herrialde batei leioa iriki, ez? Aurten adibidez, Japoni iriki diogu leioa, eta aurren urtean oraindik ez dakigu zein irikiko diogun, baina hori, ez dago, oinarria da, kalitatezko taldeak ekartzea, ez hori da nahi deguna. Aurten 19 talde dira, 7 herrialdetik etorrita, gero Espainiako 5 komunitatetik baita. Gauza berezia, aurten esan duzuan bezala, Japoneko talde daudela, 4 talde daude, eta ekarri nahi gendun, ez bakarrik gaur egungo txotxongilok, baizik eta tradizionalak ere bai, ez? Hango tradizioa oso garrantzitsua da, eta ekarri dugu 2 talde tradizionalak, bat izan gendun aurreko larun baten, eta bestea bihar daukagu. Eta dira bunraku teknikanak, eta biharko adibidez berezia da, ze bunraku normalen 3 pertsona, panpin bakoitzak 3 pertsona moitzen ditu. Baina horiek bakarrik ez, beste jatorri batzuetakoak ere izan dira. Kubatik, Argentinatik, Kanadatik, Italiatik, Frantziatik eta beste hainbat tokitatik. Andaluzia edo Kataluniatik esaterako. Guztira 55 emanaldi baino gehiago eskaini dituzte, horietatik 41 eskola umeei zuzenduak. Eta horien artean nola ez, Euskal Herriko taldeak ere bai. Hemen ez daukagu urte askotako tradizioa, baina oso gauza interesgarriak egiten nahi dira. Hemen Euskal Herri mailan. Eta, aurten adibidez, uste estrenaldi bat eduki degula,
eta beste saio bat edo bi Euskal Herriko baita, osea, normalen talde bat edo bi edo hiru, atrebitzen dienak, etortzen dira. Es aquí, ¿no? Sí, sí. ¡Ting-tong! Un regalo para Clara. ¡Que no! ¡Que no! ¡Que no! Uf. ¡Que no, ¡Que no! Uf. No. Sí, papá. ¿Qué manera que tú tienes a tele? Parece que nos va a sorprender. Es un Jesuí donde pues vamos a ver en el primer momento. No. Mira, eres. No, que te van a gustar. No, tiene. Hauek katalanak dira, lehengo urtean etorri zen beste antzezlan batekin, El Rey de la Casa. Eta, bueno, ez dakizuen, guain dela, ez dakit, 10 bat urte edo, osatu gendun umez osatutako epaimai bat. Bueno, urtero noski aldatu egiten da, ez? 10-11 urteko umez osatuta. Eta, bueno, ez dakizue nola ibiltzen diran, haiei ere ezin zaie engainatu. Osea, lehengo urtean adibidez, hauek lortu zuten, bueno, ez zegoen enpatea, beste talde bat irabazi zuen, baina honek jasozun akzesit bat. Sari berezi bat edo, behin ez zala eman, baina hauei eman ziren, irabazleak koreano batzuk izan ziren, oso lan gogorra eta berezia, baina umek ere bakizuten hori zala onena. Eta hauena oso politia izan zen baita, eta baita ere nahi ziren saria eman eta hala egin zuten. Eta ni uste gaurkoa oso polita izan da baita.